Migrazio mugimenduen eraginez, biztanlerian aldaketa handiak izan ditugu urteotan. Udalerri euskaldunetan ere bai. UEMako udalerrietan Zaldibiak du migrazio tasarik handienetakoa. Herritarren 14% dute beste herrialde bateko nazionalitatea. Herrian nabari da aldaketa hori, baina bereziki eskolan. 3 ikasletik batek jatorri atzerritarreko gurasoak ditu. Erronka handia da hezkuntza komunitate osoarentzat. Erronka batetik ikasle horiek euskaraz hezteko, eta erronka bestetik familiekin harreman egokia izateko, herriko eta eskolako hizkuntza nagusia euskara izanik. Joera argia da, eta Zaldibiakoa ez da kasu bakana. Datozen urteetan, gure herrietako ikastetxe gehiagok ere antzeko egoera izango dute. 2000 urtetik aurrerako datuen analisia egin du UEMak, eta argia da norabidea. Jatorri atzerritarreko familietan jaiotako umeak gero eta gehiago dira udalerri euskaldunetan. 2019ko azken datuen arabera, 5 umetik bat pasatxo dute beste herrialde batean jaiotako ama. Portzentajea 10 aldiz biderkatu da 2000 urtetik. Joera orokorra da. Hego Euskal Herria osorik hartuta, are handiagoa da jatorri atzerritarreko familietan jaiotako umeen ehunekoa. Udalerri euskaldunetan 122 dira, azken datuen arabera, eta Hego Euskal Herrian 128. Erronka handia da beraz. Eta udalerri euskaldunetan badu ezaugarri berezi bat. Euskara da gure herrietako hizkuntza nagusia, gure herriak giltzarri dira euskara biziberritzeko, eta biztanle berriak euskaraz errotzea dugu erronka. Asmoiek lortzeko proiektu bat jarri dugu martxan Zaldibian, helburu nagusi honekin. Euskaraz bizitzea, beti ere euskaraz ez dakitenekin harreman egokia izanez eta kulturarteko harremanak bultzatuz. Neurri eta estrategia praktikoak probatu nahi ditu, eta helburu hori bideratzeko laguntzaile izango dugu Mondragon Unibertsitateko Hezkuntza Berrikuntzarako zentroa. Honako hauek ari gara prozesuan parte hartzen. Lardizabal herri eskola, Ausa Gaztelu guraso elkartea, Etxekonekok elkarbizitza elkartea, UEMA eta Zaldibiako udala. Hau dena pixka nondik hasi izan, eskolak familiekin dauken harremanen eta komunikazioan gutzako oso importantea da familie guztik eskolatik oso gertu egotea eta gugandik gertu eta komunitateko parte izatea eta parte aktibo gaina, ez entzule bakarriko guk gauzik esatea parte hartzen. Eta bide hortan kontuatu gea, urtek pasa hala, gero eta familie gehiago daudela euskaraz ulertze ez duenak. Eta bat karrematik igual ikasi, ikasiko ez duenak bai. Orduan guri orkezka sartzen zaigu, nola mantendu oreka gure euskaraz bizitzeko eskubidea eta nahi, Zaldibi euskaren arnasgunea delako, eta nola aldi beren euskaraz ez dakien hainbeste familiengana iritsi. Hoi da gure kezka edo guri zer pentsatu emate eguna eta ibilbide honen hasiera izan dana. Zegutzako ez da berdine, beste herri handi baten hau askoz lehenago pasako zen, euskaraz ez dakien familia asko egotea. Hemen behan dugu etorri da, gure desberdintasune da euskararen arnasgune baten bizi gehala. Euskara hutzen dena egiten den herri baten, eta hori mantendu nahi deula. Eta orduan, egoera gertatu danen beste herri batzutan hartu dien neurrik, guk ez ditugu hartu nahi, jarraitu nahi dugu euskararen arnasgunen bizitzen. Neurri berezigo batzuk behar ditugula ustez, euskarak behar ditugulako arnasguneoik. Orduan, hori da pixka prozesu honekin bilatzen duguna. Nola bilatu oreka, euskaraz bizitzen jarraitzea, eta euskaraz ez dakien hainbeste famili eskolako partaide aktibo izatea. Zaldibiko udaletik ikusita ez, herrin daukeun erronka, bai euskaraz ez dakiten gehoz da jende gehiago daolako, eta pixkat eskola azkenen herrin parte eta herrin gertatzen nahi denan ispilu dalako, pixka bat eskolatik hasi den kezka eta prozesu honi bultzada eman nahi dieu. Eta bertan parte hartuko du, bai taldera gehien, bai talde datun, eta
eta bueno, ea bai gutzako baliagarri izatea, bai herri bezala eta noski gainontzeko herrientzako.